Kaixo, COVID-19ak hankaz gora jarri du gure mundua, baita aurtengo Euskaraldiaren antolaketa ere. Aurten, norbanako ez gain, entitateek ere parte hartu ahal izango duzue, ariguneak identifikatuz. Beraz, taberna, merkatariak, lantegi, ikastetxe, kulturzen kirol taldeak, denok zaudete gonbidatuta Euskaraldiarekin bat egitera. Hala ere, badakigu zuentzako, bergarar guztientzako bezala, osasun krisi hau golpe latza izan dela. Ulertzekoa da horrelako egoera batean, Euskaraldia 2. edo 3. plano batean gelditzen. Baina poliki-poliki, gure kalek bizitza berreskuratzen duten heinean, hainbat entitate ere hasi dira Euskaraldian izena ematen. Horregatik, Euskaraldian parte hartu nahi duzuen entitateoi, gauzak erraz jartzeko erronka hartu dugu gure gain. Banakako arreta zerbitzua jarri dugu martxan, entitate bakoitzari arreta pertsonalizatu emateko asmoz. Jarri kontaktuan gurekin, eta aurtengo Euskaraldiaren nondik norakoak aurkezteaz gain, zure entitatean ariguneak identifikatzen eta izena ematen lagunduko dizugu. Denon artean, aterako gara ataka honetatik. Elkar zainduz, herriko denda, taberna eta zerbitzua kontsumituz eta arduraz jokatuz. Eta gauza bat ziurra da. Honetatik ere, euskaraz aterako gara. Euskaraldian izena emateko laguntza jaso nahi baduzu, jarri gurekin harremanetan ondorengo bitartekoen bidez. Eskerrik asko.